Karrikirin beti gauza interesgarriak prestatzen dituzte eta gaur urrian nolakoa izan den birpasatuko dugu eta azaroan zer izango dugun ezagutuko dugu Ondarruren eskutik. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer modu zaude? Ongi, lanean eta gauzak egiten, baina, bueno, eta gustura, ongi, bai. Bai, urria mugitua izan da. Bai. Bueno, aparte Euskaraldia dela lanean eta Karrikiri elkarteko barko gauzak eta hori, gero dendaren inguruan, zigara ekitaldi kultural batzuk antolatzen, eta horren, esan diazunez urriko kontatzeko, hasiko gara, urrikoekin. Urrian antolatuko duen 4 ekitaldi. Alde batetik, 2 liburu aurkezpen izan ziren. Bata, Xamaren liburua, saiakera bat egin duena etxera bidean, hori liburu hori aurkeztu genuen, eta gero beste liburu bat ere aurkeztu genuen, Xuberutar, Michel Beda Esagar, gizona Xuberun oso ospetsua, eta hain eskolarrira zabalduna, dantzaria, musikaria eta kantaria. Eta hain idatzitu Xuberoko dantzen inguruan da dantzarien inguruan liburu edar aproposa ikusi genuen, Karrikira ekartzea liburu hori aurkezteko. Hori izan hitzaldi edo liburuen aurkezpenak. Eta gero beste alde batetik izan genuen Hitzen hotza udazkeneko zikloa hasi genuen. Eta musikan, musika eta musikaren inguruan hitz egiten, kantuen inguruan hitz egiten, letren inguruan hitz egiten, eta hori ez. Garrantzitsua da ere, kanta goitzen atzean ze espiritu dagoen, zer dagoen azaltzeko, ez da, horregatik da Hitzen hotza, ez? Da, solaza eta kantua jokatzen hori. Eta hori egin genuen, urriaren 14an, igandearekin, igande guarditan izaten da, eta hori. Eta gero ere, ikusi genuen, data honetan, orain dela hilabete eskaz, Xabi Bandini, Kerobiako kantari hoiak, eman diola zira bat ibilbide berriari, eta aproposa ikusi genuen, bere diskoa ere, diskoaren aurkezpena egitea da. Baina, izan zen nahiko, nahiz ordutegi diferente izan zen nahiko Hitzen hotzako formatuan, ez? Kanta batzuk, letra nondik norakoak, zergatia, eta hori azaltzen. Hori izan zen, ostiralekin, 18 uste dut, nes goratzen bai. Eta hori izan dira urriko programazioa. Eta azarorako, eta orain egingo duguna azaroan edo. Momentuz jendetsua, jendea gerturatu egin da. Areto txikia da, hitzaldietarako 25-30 lagun betetzen da, eta kantutarako pixka bat estutu egiten gara, eta hor 50 lagun bat edo biltzen gara, biltzen dira gara hori. Hitzen hotzak orduan erantzun positiboa jaso du. Bera, hil honetan egingo dena izaro etorriko da 18an, eta sarrera guztiak ja salduta daude. 50 dira ere bai, eta tita da batean saldu dira, eta, lasaitasun bat ematen diogu horrek. Eta, baina, honen Hitzen hotzan apartetik, gero, urtero, azaroan, ja 4. urtea da, haur literaturaren inguruan, egiten dugu burutazio batzuk planteatu ez, batez ere gurasoei liburutegietako arduradunei edo irakaslei edo, haur literatura gaur egun eskolarrian euskaraz gauza eder eta azabalak egiten dira, takaka ere bai. Eta orduan guk gauza ederrei garrantzia eman nahian edo zaletasuna sortu nahian hori edo, ziklo hau antolatu dugu, ez? Eta aurtengoarekin ere pozik gaude ikusiko du jentearen erantzuna eta hori. Eta gero ia ikasbide baden, gero proposamen horietatik aurrera tiratzeko eta esan dizuana kalitatea ardezala indarra aurrentzako diren liburuetan. Orduan, zer dira hitzaldiak, txapelketaren bat, Ez, hitzaldia dira. Dira aurkezpenak, eta aurkezpenak hauek ere dute zezan nahi bat edo, ez? Eta esango izu, azaroaren, denak izango dira astearteetan, 15 honetan. Azaroaren 6an, gero izango da azaroaren 13an, eta beste azaroaren 20an. Denak arratsaldeko 8etan. Azaroaren 6an, etorriko da Juan Cruz Higuerabide. Juan Cruz Higuerabide etorriko da 3 liburu berri aurkezten,
bat berria, eta beste biak iaz ateratakoak. Eta berak ere egiten du ipuinak kontatzekoetan proposamen bat. Horten liburua dira hildo horretatik. Bat da Abecedario Titirijario, iaz ateran zuena, eta orain Espainian egiten duten saio batean, hainbat hizkuntzetako tartean, lehen saria bera jaso du. Bat izango da liburu honen inguran hitz egitea, eta iaz aterazun beste liburu zoragarri bat, Euskal Herrietako ipuinak, ilustrazio zoragarriekin, ipuin goxo eta horrekin, liburu horren aurkezpenean, eta orain aterako duen liburu berri bat. Eta izango da bestearen antzekoa. Liburu hau da Euskal Herrietako ipuinak, baina oraingoan dira gaiztoak. Eta aurrengan ere idea da transmititzeko gizartean, bizitzan, pertsonai gaiztoak daudela eta historia gaiztoak daudela. Ikusi ditut ilustrazio batzuk eta oso politak dira. Eta interesgarria badidu direlako, hori umei esan barzaiela, hori mundua ona dela eta ona da, baina bi aurpegi horiek ditu, ez? Bai, orduan hori ere bat umei bizitzako goxotasuna azaldu, baina jakin dezatela ere badaudela historia gogorra, eta ipuinetan egon direna, baina aspaldi honetan daude ipuin askotan guzti horiek goxotzera. Hauek hemen kontatu nahi du, azalduko digu, Juan Cruz Zigera-Bide, bere gaiztotasuna eta bere gogortasunan bizitzako gauzak, ez? Eta liburu horiekin dator. Liburuaren itxura, nik ikusi dut azala, oendik improntatik ez datera, baina ikusi dut azala, ilustrazioak ikusi ditut, eta lehen liburua bezala itxura ona ikusi dio. Orduan, liburu hau itzaldi izango da Juan Cruz Zigera-Bide, 3 liburuan hauen inguruan zer daukan, zer pentsamentu dagoen bera horren atzean, hori azalduko digu. Interesante, bai? Bai. Eta gero, azaroaren 13an, Hurrengo asteartean. Hurrengo asteartean, berriz, arratsaldeko 8:00, egin nahi izan diogu errekonozimiento bat Nafarroko euskara teknikariek, Nafarro herrietako euskara teknikariek aspaldi 12. saria da, hasi zen antolatzen Etxepare saria. Eta da garrantzia eman nahi dugu honi, Euskal Herritik izango delako lehiaketarik ederrena edo handiena. Eta da ipuin ilustratuak. Nun hor parte hartzen duten indar berean, bai testoegileak, ipuinegileak eta bai ilustratzaileak. Orduan, Castillo Suárez, parte hartzen duen honen antolakuntzan, Etxepare sariaren antolakuntzan, kontatuko digu Etxepare sariaren espiritua eta baita ere nora joan nahi duten, ez? Hori Castillo Suárez etorriko da hori azaltzea, eta bigarren zatia etorriko da Dani Martirena, aurtengo irabazlea bere liburuarekin. Eta tarte horretan ere egingo dugu Etxepare sari liburu guztien dendan, salgai, ikusgai, sari guztia lotuta ikusteko, eta baita ere Dani Martirena ere bai, azkena. Eta Ana Ibañez liburuko ilustratzaileak antolatuko dugu berak egin duen kutxakin, hori soporta izan dena liburuak egiteko, erakusketa bat antolatuko dugu. Hori izango da azaroaren 13an. Hemen izan genuen pasaden astean, Dani Martirena. Ez, ikusi nuen elkarrizketa telebistaz, ikusi nuen bai. Oso, persona maitagarria da, eta izjario honekoa gaina, eta oso ongi azaltzen dakiena. Eta gero jarraitzen ziklo honekin, azaroaren 20an, dator Yolanda Arrieta. Hau Juan Cruz Zigera-Bide bezala euskal ipuingile handia eta prestigio handikoa eta ospe handikoa eta lan asko egindakoa. Yolanda Arrieta ere dator 3 liburuekin. Bata, berak egin du liburu bat, hitzaldiari jarri dio titulu hau. Hau literatura eta tradizioa. Edo nola baliatu iraganaz fikzioa egiteko. Orduan bera jotzen du euskal ipuin tradizionaletara eta bera proposatzen du
nola kontatu, gaurko bere ustetan egunegotasun bat ematen, eta gainera emakumeen protagonismo bat hartzen hori. Orduan dauka hor liburu bat saiakera dena hau esplikatzen zergatik nondik norakoa, eta da klasikoa gaur Marisol. Hori da saiakera bat. Eta horren da bi liburu, bi ipuin. Bata Marisol berak proposatzen duen, jaso duenetik, berak nola kontatzen duen, eta bestea Bizenta Txiki. Bizenta Mogel da hau lehen emakume euskaraz idatziz duena. Orduan egin du ipuin bat Bizentataz inguruan, baina txikitan. Eta proposamen honekin dator Yolanda Arrieta. Polita? Ba, bai, hori. Eta haue dira aur zikloko eskaintza. Baina badugu ere beste bi eskaintza ere bai. Bata hitzen hotzean, izango dena 18an, etorriko da lehen esan duen moduan Izaro. Eta, ja sarrerak salduta daude, eta ja jendeak etorri nahi baldin badu, ja sentitzen du, baina ezin izango du. Eta gero, udaletxetik, Iruñako udaletxetik, proposatu digute aurkezpena karrekin egitea, eta zer, bera, Iruñako udaletxeak antolatzen du egile berrien dago, orain dela 25 urte, ez dakit zenbat urte asko antolatzen du egile berrien dago lehiaketa bat. Eta hor apuntatzen da jende asko, eta ona dena hori lan hau egitea, proposamen hau egitea, jendea animatzea, idaztea, eta gero hor ikusten du bakoitzak bere balioa neurtzen dute, eta hori ez. Eta aurtengoan aurkezpen publikoa izango da Karrekin, da sari ematea ere izango da Karrekiri. Hau izango da azaroaren 14an, 7:00 asteazkenarekin batera. Da etorriko dira udaletxeko kulturu antolatzaileak, sarituak ere sari hartzea, eta gero alde batetik egiten da liburuaren inguruan epaimaikoek kontatzen dute ze ikusi duten liburu horietan, eta gero irabazleak beraien idatzi duten bai ipuinean edo bai bertsoan edo bai poesia olerkian, bakoitzak bere zati irakurri, edo bertsolariak bertsotan botako digu, iaz egin genuen moduan. Eta hau da antolatu duguna programazioa azarorako. Gero tartean geneukan beste gauza batzuk hori edo pare bat liburu aurkeztea, baina pixka berandu ateratzen direnez ez digu ematen denborarik azaroan sartzeko. Nahiko duzu, Bai. Zabala, gainera, eta anitza eta polita, beti bezala. Bai, alegintzen gara, kalidadeari eskual kulturan, kalitatezko gauzak eskaintzen, eta izan dadila erakargarriak irakurle edo entzule posibleentzat, edo ikusle posibleentzat. Eta beti betetzen da? Bai, momentuz bai. Txoko goxoa egin dugu, bai liburu den da bezala, bai den da bezala, eta gero itzaldietarako eta toki goxoa egin dugu eta pozik gaude. Eta aipatu duzu ere Euskaraldian, hor azaroan bertan izango da, hasiko da azaroaren 23an. Bai, Euskaraldia azaroaren 23an, bai, ostiralarekin hasten da, eta hor lanean, lan, eta gauza bat, gure bihotzera ailegatzen dena, eta ia euskaldunon artean elkar gehiago ezagutu, gure artean harremanak euskaraz gehiago elikatzen den, eta gero, belarri prestei da, teak zabali, eskual mundura etortzeko eta euskaraz biztzen gozatzeko. Hortxe, lanean, gu eta jente asko gabiltza hor antolakuntzan, Iruñan, eta espero dugu izate esperientzia hona, eta hurrengo urtetarako ere, gure ailegatzen garen eremua zabaltzeaneko genuke, eta ia lortzen dugun denon artean. Orduan, Euskaraldia bezalako ekimenak eta horrelako egitarauak prestatzerakoan, hori taldea ere polita da, harreman onak, eta prozesua nola deskribatuko zenuke, nola antolatzen zarete zuen artean? Bueno, Karrekiri horretan zabaldu dugu Iruñan, Karrekiri topagunen barruan gaude, eta Iruñan alde batetik
jarri dugu persona bat dedikatua horretarako koordinatzaile gisa, Amets Aranguren, eta gizarteari nahi dutenei personei eta deitu diegu ialkarlan bat egiten. Eta orduan ja lan honek hartu du bere autonomia, bere indarra hartzen da bidea, hobeto esan da, bidea hartu du, horren atzean dago jente asko, erakundeak ere bai, Uruñok udala ere nahiko ongi dago kolaboratzen, eta gero beti guzti hau ere Nafarroako beste herriekin, lurraldekin konektatu eta Euskal Herrietako beste herriekin lotuta eta aurrera egiten. Sare bat sortzen da azkenean. Bai. Eta gustora. Ia ongi ateratzen den eta beste urtetarako baliagarri. Lehen esan da moda, beste urtetarako ere indartzeko eta euskaldunen sarea elkar ezagutzen dura handitzeko. Hoxe da. Eta programari dagokionez, gero hori, sarean ere ikusi dezakegu interneten kontsultatu eta barez? Bai, hori euskaraldira.eus joan eta hor dago informazioa handia zabala, eta edo nork ere parte hartu nahiko baluke edo guekin jarri harremanetan, eta gure harreman sarean ere ateak zabalik dauka, eta hoxe esan duana, ateak zabalik dauka, eta berriro etorkizunari begira gauza gehiago egiteko eta gauza gehiago egiteko. Eta berdin karrikiriko proposamenekin jarduerekin kontsultatu daitezke? Bai, gero karrikiriko gure web horrian ere, honen informazio zabaltzen dugu, eta gure hor dauden teknologia horietan Facebook, eta holakotan ere zabaltzen dugu, eta egiten da alduguna. Eta tokiak mugatuak direnez, aldez aurretik askotan izena eman behar da, edo sarrerak erosi, edo... Itzen hotzakin adibidez? Bai, zuk azaldu. Normalean, aur eta gazte literaturakotan izaten da tokia areto bete arte. Jartzen du 30 personentzat eta bete arte eta hor sarrera libre eta nahi dunarentzat eta aretoa bete arte. Itzen hotzan hori sarrera ordaindu behar da artistari duinez ordaintzeko eta garrantzitsua dela sortzailei ere meret duten sormen hori lana da eta duintasunez jarraitzeko horregatik sarrera kobratzen dugu. Eta gero beste eskualaldian hori beste gauza bada, hori da beste eremu guretzatik garrantzitsua, baina gizartean zabaltzen dagona, eta hor da gizarteari eskaintzea, gero gizarteak itzuliko dizulako, gero jendea itzuliko dizulako, zure eskaintza esker honez, eskenduko dizulako. Gizarte euskaldun eta politago bat bilatuz, hor dugu zuen eskaintza, Euskaraldia hor ere atarian gaude. Bai. Eskerrik asko Ondarru etortzeagatik. Zuei eskaintzeagatik, eta hurrengo baten izan ezkero edo, hemen hongo gara zuen zerbitzura. Ederki, hurrengora arte. Berdin, aio, bai.